Maider Galardik betaurreko moreekin asteburuari jarritako titulua. Kontrako eztarritik joan zaigu. Eta azpititulua? Oraindik garaiz da esateko ea bakarrik Irungo finalaurrekoa ala orokorrean txapelketarako aldaketaren grin hori kontrako eztarritik trabatu ote zaigun. Sensazio horrekin atera nintzen joan den larunbatean Irunen izandako saioaren osteko puntuak eta gatik. Bazuen dena saioak alde izateko. Titularra argia zen 6tik 5 emakume bertsolari. Giroan ere nabari zen berotasun bat. Eta pankartak ere bazeuden han hemen tartean bat. Azkenean plaza ederra geratu zaiguna izan. Hanek agurrean egin zion keinu berezitasun horri. Netzela inor izango saioko neska. Eta hortik abiatuta, 8ko handian, Ane eta Jone aritu ziren kale garbitzaileen ahotsetik kantuan prekarietatea dela, etxeko garbiketak direla. 6ko motzean ere Jone eta Miren jardun ziren bularreko minbizia eduki eta orain protesia jarri ala ez erabakitzen. Eta ganbarakoan, Ane Labakak maitasun erromantikoari egin zion keinu, baina laguntasunaren begiradatik. Eta 8ko txikiak akaso umoretik helduta ere adierazi dezake zer gertatu zen gero saioaren osteko puntuaketan, izan ere Nereatan aritu ziren kultura erakunde bateko kide zirela eta kasu honetan bertsozale elkartekoak Nerea tabernan geratu zen zirtoa gora eta zirtoa bera habitat naturala hori balitzu ezela bertsolari batentzako. Badirudi aukeratu egin behar dugula, bertsolari ona ala bertsolari feminista izan. Kontua da egiari zor maila altuko saioa eskaini zutela eta finaleko kristalezko sabai hori gainditzeko oldean joateko hainbat bertsolari hautagai bat zeudela. Eta hori nolabait eten egin dela puntuaketak ikusita, naiz eta garaiz den oraindik. Gauza bat baita itxura eta bestea zer den beti saritzen dena eta zer beti zigortzen dena. Badirudi halako zerbait izan dela, ezta Tori zuen ametsetako finalerdia, baina gauzek bere horretan segituko dute. Izan ere, Uxue Alberdik liburuan zioen bezala, sistema eta engranaia hori patriarkalak izaten jarraitzen dute. Hori ulertuta ikusi dezakegu gauzak ez direla batzuk espero dugun bezain azkar aldatuko. Espektatibak akaso altuegi dauzkagulako, baina Jone Uriak agurrean aipatu zuen bezala. Txapelketan dena ere ez aldatuko aurten, naiz maiz gauza gehienak bere horretan dirauten, guk segituko dugu iruten eta irauten.